komiteak deituta, San Juan de Dios ospitaleko langileak performance bat burutzen ari dira udaletxe plazan. Nahi dutena da salatu da beraien egoera laborala hitzarmenaren negoziazioarekin. Salatu nahi dute bihurtzen ari direla Nafarroako osasungintzaren low costean, bai? Beraien egoera gero eta prekarizatua dagoelako. Badaramate 5 hilabete negoziatzen hitzarmena eta entzuten dutena da orain dela 8 urte esaten zieten diskurso berdina. Nafar gobernuarekin ez dutela sinatu kontzertua eta orduan ez dagoela dirurik beraien lan baldintzak hobetzeko. Orduan egoera hau oso larria da. Gogoratu behar dugu datu bat, eta da beraien lanaren 185% eratorria dagoela osasunbideatik, eta orduan lan publikoa egiten ari direla, baina lan baldintza begiratuta egoera oso kaskarretan daude. Horregatik, komiteak bi gauza eskatzen ditu gaur hemen kalean. Lehenengo, Nafar gobernuari bere ardurak arditzan lehenbailen eta kontzertu hori sinatzea, eta bestetik zuzendaritzari mai negoziatzailean benetako borondate bat edukitzea lan baldintzako betzeko.